Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioan korrika ere aipatuko dugu. Atarratzetik hasiko den korrika. Eta horretaz gain, Erik Zemmour eskuin muturreko politikariak Angelura egindako bisita ere ardatz izango dugu. Ongi etorri iparraldearen orenera. Fasismoaren kontra borrokatu lelopean hainbat alderdi eta elkartek Erik Zemmour eskuin muturreko politikariak Angelura egindako bisita salatu dute. Jokonket alderdiko presidentea Angeluko hotel batera etorri da bere azken liburu aurkeztera, Lamez Nepadit. Idazle eta kazetaria ezaguna da batez ere migratzaile eta musulmanen kontrako adierazpen gogorrak egiteagatik. Gaur Zemmour etortzen zen Angelura, eta beraz ikusten gen importantea salatzea, ikusten ari gira geroz eta adierazpen fascista gehiago ari direla gertzen Euskal Herrian, geroz eta impunitate handiagoz etortzen direla eta ideologia fascista edatzen ari dela, eta beraz salatzeko behar jasen ditzen ginoen, eta ez usteko minimetro bat ere ez. Hori da, eta kanporatzeko, eta erakusteko ez direla pasako. Aurkezpenera hurbildu direnak oihu artean jaso dituzte manifestariak, baina azpimarratzekoa da ekitaldian zegoen presentzia poliziala. Poliziak badakigula zei jol betetzen duen, eta nor babesteko hor den. Ez da lehen aldia Erik Zemmour ipar Euskal Herria datorrela gogoratu behar da, 2021 hauteskunde presidentzialen atarian, Biarritzen hitzaldi bat eman zuela eta bertan ere 100 lagun elkartu zirela politikariaren etorrera arbuiatzeko. Aditu korrikaren deiadarra. Euskara gara lelopean ospatuko da korrikaren 24. edizioa. Hizkuntzak egiten gaitu euskaldun, izan berton jaioak, kanpoan jaioak, ezaugarri identitate eta askotarikoak onartzen doguz gure aterpe ireki honetan. Korrika martxoan eginen da, Bilbon bururatuko da, hasi aldiz, atarratzen hasiko da Siberuan. 1985 ez gara bertatik igaro, eta uste dugu 24. korrika honek bultzada emango diola bertako euskararen transmisioari. Korrika hemendik Basaburuko hiri nagusitik abiatu zen jadanik 1985 eta 100 urte geroago Poza Nagusi berriz ere herritarren artean izan ere korrikak balio du. Gau eskolen, euskaltegien eta Siberuko ikastolen lana argitan emateko. Zeren hemen ere urte osoan 10 euskaltzalek lan egiten dute sinaurriak bezala euskara sustatzeko. Berri izigarriun bat da, Siberuan tako, eta taratzen tako ere bai. Behiak asteko eta euskaldun gela heben eta mintzažien tako, Izigarri untsa da atarratzen tako eta justut Siberun tako. Behiguna atarratzen tako eta Nikola Kranin bezala. Siberuan tako, beti plazer bat korrikaen abiatzian errezebitzia eta jus. Indarra egiten dugu euskaraz ibiltea eta importante da. Guen tako izigarri untsa izan dela, ene ustez gero eder bat izanen dela, euskal kulturaren tako, Siberua kulturaren tako, promozioa emaiteko ere bai. Batzak alkarte hanitz, kultura alkarte hanitz, eta Siberuko gai eskolan bai baduk ikasle hanitz, batzak bi ikastola, eta egia pada bat dela euskaren bultzatzeko hebenko lurraldian eta gure Siberu maitian. Zuk zer espero duzu jai handia? Bai, izateko ze bai. Alba da, bai. Mentuz egin nendik korrika ena ostatian, eta lan hanitz ukenen diaguen ustez, korrika egin nendik ene ostatian, bai. Eta zonbat kilometra, maia lehen? Ni txipi bat, kilometra eta aski, Kilometro bat askidukek bai enetako. Gaztea izan ez gehiago ere inen dituzu, bai? Mena kilometro bat egiten dizugu ebenko elkarteek ilan, ordin
jolas raikiko dizugu. Nik ez dakit soga bat pu segur, bizpalau, forman magia. Eta jatzertek maulera ino, errexada, Ez diz, kilometro bat joia. Gutxienez bat. Gero beste epokan egin din Siberoko osoik inguia egiten dela korrika egin din. Hola. Baina bakotxa bere egin, ontsa da, denak parte hartzeko. Eta euskaltzale horiek bat egiten dute ere nola ez korrikaren helburu nagusiekin Euskal Herri euskalduna, feminista eta antirrazista izatea alegia. 2026an korrikak herri gora ekimena omenduko du martxoaren 19tik 29 arte. Ikusentzuleok ostirala da eta beraz asteburuko planak proposatuko dizkizuegu eta hasteko antzokira joango gara nor naizen baneki antzezlanarekin asut eta arte dramaren azken sorkuntza da Luson aurkeztu zuten urriaren 17an eta ordutik Euskal Herrian zehar bira egiten ari dira. Atzo dagoeneko hemen Baionan ikusi genuen lana eta gaur bigarren aukera izango dugu Michel Portal antzokian arratsaldeko 8:00 goiti. Simon Fuxek zuzendutako lana Irulegiko eskuaren aurkikuntzatik abiatuta nor garen hausnartzera eramaten gaitu. Nor naizen baneki antzezlanak garai historikoen arteko loturak oholtzaratzen ditu besteak beste ikuslea inkisizioaren, Frantziako iraultzaren, karlista den eta 1926ko gerlaren ikuspegietan murgilduko da. Hortxe beraz lehen proposamena, ez gara hemendik Baionatik mugituko, baino kasu hontan kontzertu batera eramango gaituzu, ez da? Bai, ala da Nerea, ez dakit atzera begira da mentzat, aspaldian gutxi entzuten den musika estiloa, duela ez horren beste gure holtzetan presente zegoen rock musikak izango bai ditugu gaueko 9:00 Baionan, Magneton, 10 euroren truke, Karma eta Pelaix batetik Lapurdi eta Baxina Farroko taldea. Karma duela 2 urte plazaratu zuten beren lehen lana odolean dena izenarekin, argi dago hauek rock doinuak rock musika dutela odolean, eta orain bigarren lana apirilean bertan plazaratu zuten, zu gainera beraiekin egoteko aukera izan zenuen zuk, eta bigarren lan hau dirudienez izenekoa, dirudienez arrakasta handia izaten ari dira, azken asteetan ikusten baditugu Ipar Euskal Herriko eta Hego Euskal Herriko, hainbat eta hainbat xokotan, eta Gipuzkoatik beren alboan izango dute Pelaix, Unai Pelaio musikaria, Egia Auzoko musikaria, folk rock musika egiten duena, bakarka hasi zen aspaldia da 2013an eta taldearekin ere musika ederra eskaintzen digu Pelaixek eta bera entzuteko parada ere izango dugu, esan 2024an plazaratu zuela bere azken lana, Esan gabe doa izenekoa, eta esan gabe doa Nerea, gaur rockaz gozatu nahi baduzu, gaueko 9:00 esan bezala, Magneton gozatzeko parada izango duzuela. Mila esker Aitor, musikarekin jarraituko dugu, baino kasu hontan Lartzabalera eramango gaituzuzuk, ez da Jurre? Hori da, Ezpeletenia ostatura ireki zutenetik hainbat ekitaldi antolatu dituzte, ekitaldi kultural asko eta gaur ere 2 kontzertu antolatu dituzte, zuzen Xak eta Ixabe taldeenak. Gogoratu Pascal Irigoyen musikariak Xak izeneko bigarren diskoa plazaratu berri duela, disko hori 6 kantaz osatua da, orotara, eta pop folk estiloa jorratzen du. Diskoa aurkeztu duenetik, Euskal Herriko txokoan hitzetan aritu da Baxen Nafarroako artista. Eta Ixabe ordea, 2018an Donibane Loitzunen sortutako talde bat da. Zuzen, 2 anaiek sortutakoa da, Xabi eta Beñat Bizkaik. Eta gaurko kontzertuaz gain, erne egon, Ezpeleteniak datozen hilabeteetarako ere hainbat ekitaldi antolatu ditu. Mila esker Jurre, erne egongo gara noski eta gaurkoan Ixaberekin amaituko dugu. Izan ongi! Ikusten zira hori no begien bizta